txistulari kontuetan eta horietan, zuek egin duzu lan, ezta? Bai, Kontatu apurtxo bat hori, historia hori. Bai, hasi izan. Kontatu apurtxo bat. Andri izen da. Andra lehenengokoa. Hasi zeien lehenengo taldia, zamaia, garbi alaia. Garbi alaia ez, klaro, egoken taldea bat gure ban goelengo zinek. Ez dinezun euskera beti berak, frantztan ibizanak. Are gure ban talde dantza taldie. Da neskak, sakesterizan, ensaietan gendun. Ba, txistularik ez zegoen. Santazu zen lan lehenengo. Ba, baina zara zona mongen zerien, baina gero sakesterizan pasau ginen, Isabelaz. Eta gero, han egon... Nungo sakristeria. Andra Mariko sakristeria. Bai, ni badaki baina. Da Francisco txikizek izike, Da Francisco Santa Maria, zatu gakona, arizek izike. Eta txistularizek hemen ez zeuzan, ba, zera, itxela eta Sabi. Da, karo, utaletxeko ezien, bierretxe ben, Sabi nornieta. Itzela, bai. Itzela. Eta... Antoni Urgoiti. Urgoiti. Antoni Urgoiti. Ba, bueno, itxela ez. Irisekoaren zenarraiak. Ba, bueno. Eta joen ginen, nirerengo ziniek, gure ban txistu ikasi daian neuk. Ze, klaro, dantzaltalderako eskenken. Da esaban, ni gorduko piano neuken, bueno, buskal musikien ekizien da piano, joten da zer da. Zeu ikesi bioz txistulari. Bueno, da itxela nana joen zan. Da honen haitek era susten txistu bat, Bilbon. Eta joen zan itxelana. Da, bueno, ba, hemen guztezela klasie. Da, handik denpoale, handik zauzten, Cuando vino, al Testamento tuvo otra chica. Mala, no sabía nada. Se casó enseguida. Y cuando viniste tú, dijo, está lo mismo. Tocará 3 veces y veo que sigue así, vas a ser la mejor de Euskadi. Tampoco era difícil porque no había más. Claro, Dani bai, bueno, ona, musika asko neuken, eta talbietako hasi nintzen txejoten. Da, honen nahi txigara gauzten txistu. Tú también te casaste enseguida. No me cansé. Te casaste enseguida. Baina se va a cansar enseguida, esta también. Baina ez... Omen aldize jutzi ontsa hile. Bai. Iruñan. Tuteran. Tuteran. Iruñan. Tuteran, barruñan. Naparruen. Bueno, ez ara izen bakarra familian txistu joa duena. Lehenengokue. Kontatu behitzago. Gero honi erakutsi nintzen. Zuk erakutsi zen Juanani. Juanani. Ze musiki honi jauki ninja. Egin ba honek ez zabanik eze. Bai. Ikesi... Irakasi, Vicenza, joder. Zure modeko ez da esena. Bueno, hori ez. Ibon Aroma, que saban ikasi, ez da? Bai, Ibon Aroma, da Juan Antonio Aroma. Ibon Aroma kalperrek esango da honek ez ez, Ibon Aroma txistu joten ikesi. Ibon Aroma irakasi Ibon Aroma ez da buena jarraik da Juan Antonio Aromen moduen. Ez, Dani Permenide moduen. Egoen usiek etorri da joten. Da taldie joten da. Ibon ez zan joan sekure taldi ikas. Ikorretu zurte bat,